Kaixo, Joseba naiz, materialen fizika zentroko doktorego ikaslea, eta gaur etxean egiteko esperimentu bat irakatsiko dizuet. Horretarako hurrengoa behar dugu. Etxean duzuen bezalako arrautza gosiak, mutur zabaleko kristalesko botila bat, eta posporuak. Horretarako hurrengoa egin behar dugu. Hartu posporu batzuk. Eta segituan arrautza ipini. Eta ikusiko duzue, oxigenoa bukatzean, posporua amantatuko da. Eta orduan, arrautza gertatuko da. Eta hau, gravitateagatik izango alda, saiatuko algara buruz bera jartzen, botila. Horretarako, barri ere posporu batzuk hartuko ditugu. Beste arrautza gosi bat. Zartuko ditugu barruan. Barri ere posporua piztu. Buruz batera jarrita sartu da. Orduan gravitatea ez da izango. Zer izango ote da? Zutan dagoen posporua sartzen dugunean barrura, barruko temperatura igo egiten da. Eta airea zabaldu egiten da. Ondorioz, botilatik irtetzen da. Arrautza jartzen dugunean barnean, barruko oxigenoa bukatu egiten da. Orduan barriro ere aurreko egoerara bueltatu nahi du. Zer gertatzen da? Arrautza tapa bezala da. Ez dio aira barnean sartzen uzten. Orduan zer egingo du botilak? Arrautza barrura eraman, horrela aire kantitatea berdina izateko aurreko egoeran bezala. Eta orain, botilatik arrautza atera nahi badugu, zer egin beharko dugu? Presio aldatu badugu aurrean, lehenago, orain ere presio aldatuko dugu. Horretarako zer egingo dugu? Hartu botila, arrautza musturean jarri, birikiak ondo bete, eta hau zaila da. Eta listo! Lehenago airea kendu dugu temperatura igotzean. Orain egin duguna da airea barrura bota, eta orduan presioa handitu dugu barnean. Eta orduan zer egin du botilak? Arrautza kanpora atera. Eta horregatik, azkenean, botilatik kanpora irten da arrautza. Eta horrein badakizue, zuen txanda esperimentu hau errepikatzeko. Ongi izan, agur!